Usurbil 1936, ezkutatua argitara ematen, Arantxa Manterola eta Xuban Zubiria, Usurbil 1936 elkarteko kideak ditugu, gurekin. Usurbileko oroimen historikoa lantzen ari den elkartea da, 2021 batean sortua, eta, bueno, herritar talde batek sortua. Nuegun benetan bikaina daukate, harrigarria, dotore ez ezik edukiz betea, horretaz azalko digute, eta bertan beren burua, beren xede nagusia zein dena oso ondo argitzen duten ez, ba, beren hitzak erabiliko ditut. Mila behatzen dagoita masiko gerrari lotutako gertakari latzak ikertu, jaso eta zabaltzeko xedea du elkarteak. Alegia, helburua da, urte luzez Usurbilen ezkutuan eta isilpean egondako bidegabekeriak ikusaraztea. Beti ere, giza eskubideen, errespetuaren, bizikidetzaren, erreparazioaren eta justiziaren bidetik. Azalpentsua egingo digute, elkartearena edo egunerena eta gero ibilbide gidatua beraiekin egingo dugu. Botatako guztiak bota dituen ez ba. Vale, bueno, Arratsaldeon, lehenik eta behin, bueno, elkartian izenien eskerrak eman bai Jakini, bai Ueuri eta bai Usurbilgo udalai. Ba, bueno, memoriaren gaineko espazio hau martxan jartzeatik eta batez ere, ba, bueno, Usurbilen burutzeagatik jardunaldi hau. Nik gaur ezet saio osoa entzuteko aukera izan, baina, bueno, aipatzen zian Arantxak hitz potolo asko atea diala, hausnarketa sendo asko, guk igual, ba, bai aipatu nahi genuen ikuspegi akademiko batetik baino, baina herri mailako ikuspegi batetikan landu degula, eta nolabait Jonek esaten zuen, ez? Tokiko historia beharrezkoa dela historia osu aiteko. Ba, gu pixkat helburu horrekin hasi ginen lanean, eta helburu hori markatu du Usurbil 1936 elkarteak, batez ere, ba, bueno, usurbildarrak, Usurbilgo 1936ko gerra berreskuratzeko hortan, aktibo bilakatzeko. Aipatu behar da, nolabait pandemiaren atarian hasi zela proposamen hau martxan edo hasi ginela lanean, eta, bueno, helburu nagusia bada nolabait ere gerrak edo 1936ko gerrak herri hontan utzi zuen oinazea aztertu eta sakontzea, eta horri zuzenki lotuta duen gauza bat egitea, ba, bueno, gerra horren ondorioak pairatu zituzten herritarrei, ba, aldan einean aitortza eta erreparazioa ematea. Orduan, ba, bueno, lan horretan, erpin desberdin desente ikutu ditugu, eta erpin desberdin horiek ikutziko bidean, ba, lan lerro desberdinak markatu zituen elkarteak. Nolabait ere, proiektu hau nundikan sortzen den, beti gustatzen zaigu esatea, ze berez, bueno, bi herritarrek planteatu zuten lehenengo aldiz, ba, gizauntako lan haue martxan jartzea, ba, bai Andatzan eta bai Bordatxon, Usurbilgo bi mendietan, ba, zenbait arrasto topatu zituztelako, ba, zebiltzala lanean, eta, ba, izan arrasto horiek, eta gero, ba, bueno, zaletasunetikan jarraituta, ba, zituzten beste hainbat interes eta lanketetikan jarraituz, ba, nolabaiteko hipotesi bat bazutela, herrian zer gertatu zen, gerran, bagenekiela gutxi gora bera, baina asko zegola oraindik lantzeko. Orduan, ba, bueno, behaiek bilak martxan jarri ziren, oinarrizko proposamen bat egituratzen,
eta proposamen hori udalera iritsi aurretik batu ziran, ba, proposamena fintzeko asmoarekin Aitzol Arroio historialari Hondarribiarra eta Aitor Azurki kazetari Donostiarra, biak ala biak ba, nolabait ere esperientzia handia izan dutenak 1936ko gerra lantzen. Aitzolek batez ere terrenoan eta historialari lanetan, eta Aitor adibidez, ba, guretzako ere importantea izan da, bera izan zelako Usurbilgo azken gudarietako bat Manuel Goenaga elkarrizketatu zuena Maizales bajo la lluvia liburuan. Orduan nolabait ere laukote horrek proposamen bat finduzun eta proposamena udalari aurkeztu zitzaion, eta ba, bueno, udalak ere ba, nolabait ere proposamenarekin eta hipotesiarekin bat egiten zuen, eta ba, diru partida bat martxan jarri zuen, eta ordu hasi zen ba, proposamena herrira jetxi eta lanketa desberdinak burutzen. Hasierako lan hoietan, ba, bueno, ezinbesteko garrantzia edo izan zuten aipatutako mendietako arrasto ez gain, aurrez Usurbilgo eragile desberdinek egindako herriak badaki Usurbilgo memoria errepresiboa liburua, beste alde batetik baita ere ba, ibili ginen ahotsak plataformako ba, usurbildar helduen testigantzak eta aztertzen ba, hor ere agertzen zialako momentu batzutan gerrako hainbat aspektu, eta baita ere ba, bueno, artxibategietako bisitak egin ziren. Hau dana pandemian kontestu batean ba, etzan erresa izan, baina bueno, luze jun bazun ere ba, bere fruituak eman zitun, eta nolabait ere hor bai ikusi zen ba, hasierako bi herritarroien hipotesia. Asko zegoela aztertzeko oraindik herrian, eta ba, herritarren implikazio potentea beharko genuela. Orduan, urrengo pausoa izan zen, herritarrak proiektuan parte hartzeko eta voluntario bilakatzeko deialdi bat egitea, eta hor, ba, bueno, hasi ginen parte hartzen, matartean, Arantxatani eta beste zeinbait herritar, eta ikusita zenbat gauza zauden lantzeko eta zenbat lanlerro martxan jarri nahi zian, ba, egin genuna izan zen elkartea nolabait sortzea, eta elkarte bezala ba, erronkari heltzea. Eta behin ja elkartea sortutakoan, bai udalari beti esaten genion bezala, martxan jarri genuen memoria berreskuratzeko proiektua, baina guk deitzen geniona herri proiektua. Ulertzen degulako memoria berreskuratzeko ba, ezinbesteko tresna bat zela herrigintza. Bai. Ba, guretzako herri proiektu bat izatea berebiziko garrantzia zaukan. Zer, egin genezaken lanildo klasikoa edo kakotzen artean esaten dana, alegia udala jartzen du diru bat, ematen dio historialari bati diru hori, egiten du lau elkarrizketa artxi bat egiten ibiltzen darakatzen eta abar, eta bueno, ba, historia bat ere ba, ez dakit, jartzen da, egiten da, historia ezaguna egiten da. Baina guretzako importantia zen herri bezala herritarrak ere implikatzea. Ez bakarrikan ustea gauza profesionalaren esku, bai ibiligera profesionalekin, historialariak, ibiligera lanean ere arkeologoekin, osea, egin ditugu metodologia zientifikoak, inezetan dana, seriotasuna emateko gure lanari, baina elkartea dintza garrantzitua zen herri proiektu hori izatea hiru konzeptuen gatik edo. Bat, transmisioa egiteko. Transmisio ahalik eta zuzenena, edo zuzena, ez dakit nola esan. Historia, ba, gure herriaren historiaren parte ez ezaguna zelako, eta jendeak ezaguteko ba, bere historia, bere herriko, bere herrian gertatutakoa, eta ezkutatua egondan hainbat urtetan ba, azaleratzeko. Beste aldetik, nahi gendun, ba, nola baiteko aitortza egin, garaia egiten, ba, borrokan aritu zirenei,
hil edo zauritutakoei, fusilatuei, espetxeratuei, erbesteratuei, ondasuna konfiskatu zizkienei, hilea moztu zioten emakumeei, hainbat errepresio mota jasa zuten herritarrei. Eta hirugarrenik nahi genuen jendea inplikatzea auzolanean. Zertarako ba herritarrak ere parte sentitu daitezen ba bere historia horren errekuperazio berreskuratze hortan parte sentitu daitezen. Eta bide horretan ba lan lerro desberdinak garatu ditugu, errepresiliatuei aitortza moduak egiteko gaiztean esan dute neko rollo toponimikoak egiten direla edo plaka jarri eta horrelako hauzak, ba, guk egin ditugu horrelakoak, aitortza eta exekuzio gunetan, fusilamendu gunetan, oroimen guneak sortu ditugu, omenaldiak egin ditugu, hemen ez bakarrikan herrian, baizik eta herritar batzuk badakigu, adibidez, Meaga inguruan horren Zumaiako ikia lurretan fusilatu zituztela, han egin dugu ere olako erasumean, baina jarri dugu hori garri bat, eta, bueno, eta horrekin batera, familiak eta deitu, eta egin zan elgitaldi, ba, neko sentikorra ez dakit, horlakoak egin ditugu hainbat, bai gero auzolan edo herria implikatzeko horretan ere adibidez egin dugu Kosme Jago ezala Zubietako hemengo zera bat, militante jeltzalea fusilatu zutena eta maixua zen. Orduan ja inorketzen ezagutzen, baina egin dugu ikastolarekin lan bat, ikastolako gaztetxoekin, eta egin zitzaion ere oroimen gune bat edo sortu zen, bere plakatxo bat jarriz, festa bat egin zen, bueno, festa, ekitaldi bat egin zen, gaztetxoekin, abesti bat sortu zioten, ez dakit, beak ikasleak ere parte hartu zuten. Beste zatineko klasikoa edala, testigantza biltzea, eta horren mordezka bildu ditu, baina ikandenak editatu gabe dauzkagu, zen lana pilatu zaigu, baina hogei bat elkarrezketa ere baditugu eginak, karo, ondorengoei, zeren ja, ez dira bizi denik, inorazta bizi zutenak aur zirela, bai, batzuk bilatu ditugu, eta ongea beraiekin, baina, bueno, ja, bigarren, nolaitezateko, bigarren belaunaldiari edo egin diegu. Artxibategiko lanaren bidez txosten historiko bat landu dugu, artxibategiak guen digan harakatzeko daukagu asko, zeren, lehen esan dugu pandemian ezin izan zuen dana behiratu, baina zaila dago artxibategiak nahiko itxiak dira benikan, eta daude bastante desastre guri historialariak egiten diganean ere ordu pasatzen dituzte, baina dokumentu gutxi eskuratu. Beste lan bat izan da gerraguneak, izan du Txubanek leno, ba, lubaki batzuen aztarna topatu zala, eta gerragune horiek berreskuratzea. Biudatan egon gera arkeologo talde batekin, lubaki batzuk berreskuratzen, gazte batzuk ere etorri da, laguntza etorri dira, horretik auzolana ere importantia izan da, eta oraintxe berrikitan Andatzako ibilbide bat ondu dugu, jarri dugu alako plakak edo ibilbide bat seinalizatu dugu, QR-ekin eta bar nahi duenak, historia pixka bat edo jakiteko nola juntzan gerra hori, bataila horiek, zen hor egon ziren 15 bat egunez edo bataila nahiko potenteak eta hildakoak ete bai. Orain dela gutxi justu egin dugu ekintza bat moduan, niko buruaz gora uste eman dizkigunak, ibilbide hori inaugurazio bat bezala egin dugu, baina era antzestuan, ordunen, bueno, polita juntzan, baina lan asko eman du, zen area joen behar da, eta, bueno, gazteak ondo implikatu ziren, gero kanpoko elkarte batzuk laguntza izan gendu, baina hori, lortzea garaiko jantziak, armak eta bar, naiz eta ez zuten botatzen, izan da lan mardula izan da hori. Eta, bueno, gure lana edo hori, ez dakit nola, borobiltzeko edo, guen ikan borobildu gabe, sortu genduen, guen dela urte terdi, web horria.
klasikoa izaten da liburura jotzea. Liburuak denbora badu, izten dezunean itzita dago. Eta gauza hau, nahiko egunere ja topatzen ari gara gauza berriak, edo akatsak egin ditugula eta zuzentzeko, eta orduan, web horri batek ematen dizu, ba, malgutasun hori dinamikoa da, konpontzen dezu, esaten dezu, jolin, ba, baina argazki hau topatu dugu, ba, hori jarriko dugu, zer, no, beto, eta orduan, gu webean ikestuan zera egin dugu, ale ginean nola baita esateko, eta gure eskaparatea edo da. Bai, bueno, horren ordun oinarri bezala webgunea erabili dugu, baina bueno, esan deten bezala leno bazan gure, bueno, beste hipotesi edo obsesio bat, bueno, voluntario talde bat gaude, baina hau dana herrira nola sozializatuko dugu edo nola zabalduko dugu. Eta hoi lotzen dut, ez? Ba, Arantxak orain esan berri dunarekin dokumental bat egin, liburu bat egin, euskarri fisiko bat egin. Bueno, guk pentsatu genuna izan zan, nolabait ere horretan zentratu aurretik, gehatzen ziren lan guzti hauetan herritarrak inplikatzea. Eta nolabait ere hor asumituz herritar guztiek ezin dutela, ba bueno, ba indarra edo ba emozioa edo aldan guztia eskaini, nolabait ere saiatu ginean lan lerro bakoitzean herritar bakoitzari eskaintzea ba bere espazioa eta zer egin altzun. Orduan nolabait ere 6-7 pertsonako talde motor bat egon gea eta gero ba voluntario desberdinak egon dira, ba aipatu ditugun ekimenak antolatzen. Ba adibidez, omenaldietan musikarien parte hartzea garrantzitsu izan da. Trintxera edo lubakien berreskuratzean gazte pila batek parte hartu dute. Testigantzak biltzen ere ba ibili ginean beste batzuk eta gero ba nolabait ere esango nuke ba itoa edo izan zena, ba orain Arantxa erakusten ari dan, egin genuen errekonstrukzio historiko herritarra. Fijatzu bazat igual ezagunen bat topatuko ezue hor, erdi mozorrotuta. Eta hor, bai lortu genuen nolabait ere, ba proiektuak eman digun gauza hoberena. Asko, ezagutzen ez ginen herritar asko, ba, bai errekonstrukzioan eta bai proiektu honetan batzea, eta azkenean memoriaren berreskuratzea izan dela nolabaite eskusa paregabe bat ba eragile desberdinak ezagutzeko eta ba bidean gehatzen zaizkigun erronka edo lan hoietara ere ba herritar desberdinak parte hartzeko. Eta ba ikusten duzuen bezala 100-dik gora edo pertsona bildu ginean, oso potentea izan zen, eta gero bai jaso deguna izan dela, ba nolabait ere antzerki horrek herrian izan duen oi hartzuna, eta nolabait ere ba, memoria historikoan interesik edo izan ez zezaken horrengana iritsi garela, ba herritar desberdin pila batek parte hartu dutelako ekimenean. Eta orduan ba igual, euskarri edo divulgaziorako tresna marabilosorik ez daukagu, baina bueno, herrigintzaren bidez ari gea behintzat lortzen herriko ba herritar eta espazio desberdinetara iristea, eta batez ere ba bueno, Usurbil 1936 egiten ari dan lan guztiak ba zabaltzea. Bai, memoria berreskuratzen hasi ginenean ere leno hemen aipatu da, izan genituen gure eztabaidatzuak edo nola berreskuratu bai, baina nola
Bueno, hemen ez dakite, gaur goizien erabilidea itz boltzoluak, seguruna izango da, bien Iñaki Zagardoik esan ditu dugun memoria naturala, alde batetikan, eta bestia dela anamnetikoa, edo olako zerbait esan du alegia, ikertzen dana, orduan guk mix bat edo ustet egin dugula, edo egiten saiatzen garela. Orantxe esan du Jonek ere, esan ditugun eztabaida batzuk kontzeptuei buruzta ze hitzak erabili. Ez da bakarrikan gerra zibila edo, soin niko, bueno, gure talde memoristetan niko jafinkatua dago, ezin dala, debakatua dago litzori ez. Baina beste batzuk ere, bai, altxamendua ezin da esan, estatu kolpe bat izan zen, eta hori argi esan beharra dago. Frankistak esaten du, baina frankismoa gero txasutu zen, ez dakit, aurrena, aurrena esaten dugu, kolpistak, fascistak, erreketeak, nola baita, pixka bereizteko dena ez dala izan hain, zuk ez dut esan bezala, jone, hasiera eta bukaera, oza, 40 urte horiek ez dira izan bere berdinak, baina gara jartan, fusilatuak berdin, fusilatuekin guk problema badaukago, baina hori historialariak neiko tasututako konzeptua da, baina fusilatua normalian ikusten dezunean da pertsona nola baiteko epaiketa bat izan duna, eta nola bait hiltzen dutena fusil bidez, baina militarki edo ez dakit, baina eske asko ejekuzioak izan ziren, erailketak izan ziren, orduan fusilatua jartzen dugu, baina horrek karrak egiten dugu gainikan, ez dakit. Beste gauza bat, frankistan, bandoak, safe. Horre, frankisten alde, claro, zutopatzen dugu herri, jendia, frankisten bandoan, oza, frankisten lerrotan hiltzena, ohil zutena. Baina ere juntzianak ez diren denak frankistak. Orduan, hor neko ez dabe izan dugu, nola jarri. Eta adibidez, guke atalka nola baite jarri ditugu gure memoria, bueno, web horri hau. Eta honek, atal honek, ekusten buru guztiak eman zizkigun. Zaten, kolpisten alde ezin da jarri. Kolpisten lerrotan, jarri genuen kolpisten aldean. Kolpisten aldean, baina bai jarri dugu, ez da gitorri ikusten da, baina esplikazio txiki bat, argi jarriz, hango, hemen topatzen dira, gero gero izenak ematen du, bakoitzaren fitxak edo, nola egite esateko, horre egon zitezkela, bolondrez hundakoak, beraiekin, horrekete batzuk izan ziren herrin ere, baina gehienak izan zirela mobilizatuak. Herriko gazteak, eraman zituztenak, eta batzuk niko indarrez, bakarren batzuk badakigu aurrena atxilotzu zituztela, epaitegiatik anpasa, Tolosan uki zituzten, da gero zuzenean gobernu militarrera, eta handikan ja frentera. Orduan, gero, Frankoren aldean, gero batzuk badituzte gainera, ohoretuak izan dira, gerora. Baina ez behar bada frankista zirako ideologikoki frankistak edo kolpisten aldekoak, alegia. Gero baditu hemen, bakoitzaren nola baituko fitxan edo esateko, hau ikitzen dugu bat adidez, eta hau badakigu beharreketea zela. Osa, juntzala nahi zulako. Eta hemen ditugu dokumentu batzuk frogatzen dutenak hori ez, terzio hori hemen dikua zela, hau. Zaiatzen gara dokumentatzen esaten duguna albalima da dokumentuakin eta testigantzekin ere bai. Ez da gino da konungatzea. Ez berriro gara duzaio. Noin, blokatu intzik. Bueno, eta beste gauza importantea. Gu jasotzen egin historia hau ez dakit osoa dan, argazki bada. Argazki alik eta fidelena. Zeren lehen ere aipatu da, dokumentuak bilatzen dituzu, oarkitzen dituzu, baina dokumentuak batzutan okerrak dira ere. Izenak ez da dugundo,
sartzen dituzte hildakoak etzirenak, zeren gero nik ezautu ditut, justa nik ezautu ditut. Eta hiltzat emana dira, liburu batzutan. Orduan dokumentuak ere egiozua ez dute ekartzen. Testigantzak oso subjetiboa dira. Bakoitzak gordetzen dugu memoria, ba ez dakit, bakoitza bere da. Eta batzuk pentsatzen zutenak, ez nerea juntzan nazionalista zen, ba ez daukat. Da zure aitaren fitxa topatu badakizu zerbait hil izan edorak, inoiz sekula zantan, zubestigu zer esan, eta erakusten dizun milizianoa zela, bere fitxa daukazu, eta orduan sorpresa hartzen dute. Horrekin danakin egiten duzu alako mix bat ahalik eta txukunena, baina guk ezin dezakugu esan, inoiz gainera, ja nola belaunaldi joan diran, ez dugu historia osoa inoiz izango. Orduan guk sarreran sartu dugu niko txapita, baina sarreran sartu dugu esanez, hau historiaren argazki ahalik eta fidelena da, gure ustez, beti ere, jendeari eskatuz, topatzen balima dugu, utzune bat egin dugula, hankasartze botola bat, dokumentu gehiago daukala, testigantza gehiago, ba eskatuz ekartzeko noski, baina hau ez da historia borobila eta bukatua gutxiagorik ere, hori... Bai, hor ordun, bueno, zaitasunak aipatu ditu Arantxak, gero bai aipatu ere, ba bueno, eukide ditugula faktore batzuk alde, usurbilen behintzat, eta gutzako ba aipagarriak direla. Batetikan esango genuke, ba bueno, proposamen honekin udalera joan ginenean, ba udalak ere demostratu nolabaiteko ba interesa proposamen hau martxan jartzeko eta eskaini digun laguntza, eta nik ustez ba bueno, aipagarria badala gaur egun bazkeneko astetan eta ikusten egielako, ba, bueno, ba, Espainiar Estatuko beste leku batzutan, ez, ba, elkarte memorialiste laguntza eskaini beharrean atzerakagoa zela, eta, bueno, legeak deusestatzen nahi diala, eta orduan, ba, irutzen zait guk alde batetik, lehen esan deten bezala, herritarrengatik eukidegun babesa eragileen gatik, musikoengatik eukidegun babes hori gehi udalaren babesa, ba, ezinbestekoa izan da lau urte hauetan lanean jarraitzeko. Beste faktore bat edo, ba, eta oso patentea igual izan da, testigantzak biltzen ibili garen ontzat, ba, belaunaldien faktore hori izan da, ez? Jende bat topatu dugun zailtasun pila bat zituna gerraren gainean hitz egiteko, beste familia batzuk zutenak igual norbait fusilatua, baina etzekitenak ezer, ba, familian etzelako horretaz hitz egiten, eta gero ba igual kasu kuriosoa edo, ba, nolabait ere semei edo gerra bizitu zuten hoiek beraien semei kontatu ez, baina bilobei kontatzera atrebitu direnak. Eta bueno, horrek ere eman izan digu zer pentsatua, eta gero, ba bueno, testigantzen bideoetan eta ba saiatu gara hori nolabait ere islatzen. Bueno, ba, beste azkeneko ondorio bat edo arteaguna, lehenu hemen zauzera ipatu da ere, oso berandu da biltzala. Berandu da biltza historian eta. Bueno, bila behatzen da horietan azaikuan bederen. Lehenu esan dugu, ja joan dira, hori sufritu zutenak inolgako aitortzari gabe joan dira, aitortza politikoa, ez aitortza sozialik ere ez, bereen ondorengoak zeo zer orain, ba, hemen handikan sortzen ari garen taldiak edo hien aldetikan, baina alde horretatikan gukusten dugu ez dutela erreparazio minimorik edo jaso. Ez aitortzarik, ez erreparaziorik, eta, bueno, hortan, nahiko berandu gabiltza. Nahiko berandu gabiltzan faktore bat behintzat, gure ustetan izan da, Euskal Gatazkak edo Euskal Herrian azken urteetan jasan dugun, sufritu dugun, izan dugun, ez dakit, gatazka bera. Horrek asko estali du edo, ez dakit, hartu du lehentasuna,
Eta orduan, atzera ez dugu begiratu, naiz eta hango zoka, beretik handago doan. Lotura zuzena izan du, gertatutakoa, gertatutakoak lotura zuzena izan du, azken urtetan gertatutakoekin. Hori guk argi daukagu. Ez dakit, espero dugu, igual naiz eta guenikan gauzak ezin diren ezan, hain argi zen, gatazkau guenikan biziri dago, gure garkua, gure belaunaldikoa baino. Bederen, testigantzak jaso izatea, gaur egun baduzkagu tresnak, ez lehen bezala, gordetzeko, gero ikusiko da momentua egokia, nola kontatu zene kontatu, baino jaso inbiar dira. Jasun behar da. Gu, zaietzen nahi era benderen, mila betzen hori tamaseko ekin, gero ez dakiz egituko duzen, nekagarria da. Oso nekagarria da, ez dakit, jubilatzen zera eta usten dezu ez. Ez zera dugu jubilatuta, ez, ez. Eta, baina nahiko nuke bai, asko nola pentsatzen duten, jo, las batallitas, ez, hori tamaseko gerra, ez dakizen, ba, guri karlistak, eta, bueno, gu gazte ginean, hori tamaseko ere uste den usa el abuelo Cebolleta, kontando bere historiak, ez. Baina, nahiko nuke bukatu, Miguel de Lucas, kazetari eta irakasleak, ez mago famatu bat badago hori zen horrekin, ez horrek. Arek esan dako hitz batzukin, horrek idatzi du Soiz historia, soiz leyenda liburu bat bere seme alabei kontatzeko bere aitonari edo gertatutakoa. Tarek esaten du itzulin diote. Memoriak bizirik gaudenokin du zer ikusia, ez hildakoekin. Batzuk diote hau gure aiton amonengatik egiten dugula, baina memoriak hildakoei bost axola. Ez du iraganarekin zer ikusirik, etorkizunarekin baizik. Historiak bizidunentzat baino ez du balio berarekin datorren munduaren historia finkatzen baitugu. Eta mundua hobe izango da bertan brigadisten eta antifasisten memoria gordetzen bada eta ez diktadoreena. Garrantzitsua da zer historia kontatzen dugun eta zer historioekin eraikitzen garen. Orain ikusten dugu konbentzitzen ari diren historioak beste batzuk direla. Historia hauek ahaztu ditugulako edo kontatzen jakin ez ditugulako. Hitzakonak dira batez ere orantze bertan munduan dagoen panorama ikusita, biztu dugu.